Gaur berton bildu gara, azaroko ohiko bilkura ospatzeko asmoz. Gaur ostegun 28, arratsaldeko 7 aldera direnean. Orduen lehenengo eta behin eta beti, egiten dugun moduen, egiaztatuko dugu ia beharrezko kurune dauen. Bertaratukoak onakoak sarie. Alde batetik, Jabi, Ainara, Gorka, Irati, Amets, Aritza, Amaia, Iker, Pepi eta Unai. Beharrezko kurune dauelez, organua eratutzat hartu alda. Aztergaiakaz hasiko gara, eta lehenengo aztergaia izango litzake 2024ko urriaren 24an egindako ohiko bilkuraren akta onestea hala behar balitz. Inok espadeko ezer esaterik bozkatuko dugu onartze aldera akta? Botoak alde? Aho batez? Bigarren puntu izango litzake alkatetzaren dekretuen barri emotea 2024ko 476tik eta 534rainoko. 476 obligazioen onartzea eta ordainketa onartzea 14.500 eurotan. 477 Gibilorratzagako San Pelaia 12 partzelako sarbidean erabilera publikoko bidean jarritako esia kentzeko exekuzio subsidiario egiteko beharrezko izapideak hastea. 478tik eta 483 arte, Elesalde Sur 6 egoitzasko eremu urbanizagarriko birparzelazio proiektuagatiko zorrak ordaintzeko errekerimentuak egitea. 484, alaitasuna pelota taldeari tabernaldeko frontoia erabiltzeko baimena emotea, bertan entrenamentuak egiteko urritik eta ekainera. Martitzenetan arratsaldeko 8:00 eta 10:00, eguaztenetan 7:30 8:30 eta eguenetan 7:00 8:00. 485, postetxeko eraikineko bigarren solairuko gela bat erabiltzeko baimena, aria talde kulturalari, urritik aurrera. Martitzenetan 7:30 aurrera. 486, izun baten ordainketa bikoiztua itzultzea. 487, obligazioen ordainketa onartzea. 154.512,69. 488, obligazioak onartzea eta ordainketa epere onartzea 580,70. 489, obligazioak onartzea eta ordainketa bere onartzea 54.574,54. 490, kontratazio mailak Juegos Infantiles SL enpresari egindako eskaintzagaitik dokumentazioa eskaintzea esleipen proposamena onartze aldera. 491, udal administrari batekin ofizioz formalizatzea espediente elektronikoa sustatzeko eta administrazio digitalizazio eginkizunak betetzeko aldi baterako programa gauzatzeko bitarteko erlazioaren amaiera. 492, 14. aurrekontu aldarazpena, kreditu gehigarrien modalitatean 9.533,12 euro, turismo zarra birgaitzeko lanak egite aldera. 493, Bakioko SZR A partzelan dagoen familia bakarreko etxe bizitza lehen aldiz okupatzeko lizentzia ematea. 494, jabekideen erkidego bati obra baimena ematea eraikineko IT-aren ganerako akatzak zuzentzeko obrak egin ditzaten. 495, lantaldeko behargin bat kontratatzeko ebazpena, estabilizazio prozesu barruan. 496, oktober jaia egiteko udal baimena. 497, Ibarretako pianodun gela erabiltzeko udal baimena urriaren 23tik azaroren 3. 498, hautaketa prozesuko epaimai kalifikatzailearen behin betiko kalifikazioak onartzea az digitalaren lanposturako. 499, obra lizentzia emoteko ebazpena. 500, proiektorea erabiltzeko udal baimena. 501, nominak ordaintzeko ebazpena. 502, Vilamariako teilatua egiteko obra proiektuaren onarpen ebazpena. 503, Vilamaria eraikina eraberritzeko administrazio klausula zehatzen agiriak eta obra proiektua onartzea. 504, errekerimentu
egitea urratutako hirigintza legezkotasun lehenerazteko. 505. Alkatetzaren 452/2024 dekretuaren aurka jarritako errekurtsoa ezeztea. 506. Obligazioen onarpena. 101.919,88. 507. Arriskutsuak izan daitezkeen animaliak izateko lizentzia ematea. 508. Gure abokatuak enpresari zerbitzuen kontratu txikia esleitzea 1.500 eurotan auzitegietan defendatu eta ordezkatzeko. 509. Murieda Sanaiak SL enpresari kontratu txikia esleitzea bakioko txakulinguneko ituginak biltzeko zorrotenak jartzeko. 2.825 eurotan. 510. Aldi baterako enplegua egonkortzeko prozesuaren barruan jarritako errekurtsoa ezeztea. Az digitalaren prozesu barruan. 511. Kontratu txikia esleitzea Life Fitness Iberia Sau enpresari bakioko udal kiroldegiko gimnasioa 2 makina hornitzeko. 14.751,25 eurotan. 512. Bakioko udal hilerrian zutik dagoen akasia lehor baten lur erausketarako kontratu txikia Jargrineri Vicent Molina esleitzea 3.000 eurotan. 513. Administrari plaza bat egonkortzeko salbuespeneko deialditik hautatutako pertsonen behin betiko zerrenda onartzea. 514 eta 515 espediente bat hastea zenbait pertsonari biztanleen udal erroldan baja emoteko. 516. Adipa enpresari kontratu txikia esleitzea udal obretako brigadako neguko erropa hornitzeko 1.616,79 eurotan. 517. Gabonetako argiak batzuk alokairu erregimenean eta beste batzuk erosketa erregimenean tekuni enpresari instalatzeko kontratu txikia esleitzea 5.891,20 eurotan. 518. Notaim taldearen eta bakioko udalaren arteko hitzarmena onartzea eta sinatzea. Beti ere musika taldearekiko elkarlanean baldintzak arautuz eta entzeguak egiteko beharkizunak zehaztuz. 519. Kontratu txikia esleitzea Pro 3 Kimika SL enpresari udal obretako brigadako esiak hornitzeko 2.160 eurotan. 520. Bakioko basigoko tenis klubaren eta bakioko udalaren arteko hitzarmena onartzea eta sinatzea. 521. Skateparkaren 2. fasea eraberritzeko obra kontratua Juegos Infantil Monpark SL enpresari esleitzea 121.860 eurotan gehi 25.500 eta 92,70 euros besa. 522. Bakioko eskola patio eraberritzeko proiektua onartzea 2. fasea 152.147,57 euroko balio zenbatetziarekin. 523. Eskolako jolastoki eraldatzeko kontratua 2. fasea eta obra proiektua arautzeko administrazio klausula zehatzen agiriak onartzea 152.147,57 euroko balio zenbatetziarekin bezikabe. 524. Kolumbarioaren emakida bat ematea errautzak bertan gordetzeko. 32. 525. Nitxo baten emakida ematea 10 urterako. 526. Trafikoko arloko zigor espedienteak hastea. 478 izun. 527. Obligazioak onartzea eta ordainketa onartzea 425,86 eurotan. 528. Obligazioak onartzea eta haren ordainketa onartzea 23.984 euroko kopuruan. 529. Kulturetxeko administrariak aurkeztutako ukoa onartzea, estabilizazio prozesu barruan. 530. Praktiketako funtzionario baten izendapena, az digitala estabilizazio prozesu barruan. 531. Obligazioak onartzea eta haren ordainketa onartzea. 240.000 eta 32 euro,75 zentimo. 532. Obligazioen ordainketa onartzea. 812 eurotan. 533. Udal arkitektoari alta emotea elkarkidetzan. Eta 534. 2024ko ekitaldiko 2. seilekoari dagokion merkatu txikiaren errolda onestea.
inok espadeko honen ganera, dekretuen barri emondalez, urrengo puntura pasako gara. Hirugarren puntu izango litzake 2024ko hirugarren hiruhilekoko aurrekontuaren betearazpenaren egoeran barri emotea. Gaurko plenora datorren ejekuzioaren egoera termino akumuladoetan da urtarrilaren batetik eta irailaren 30erainoko, hau da, lehenengo hiruhilekoen barri emoten da. Lortu edo rekonozidu direzan eskubide gordinek, direz 4.356.000 eta 76 euro, 86 eurogaz. Onartu direzan bete beharrak guztire dire 3.450.223,32 euroko kopuruen. Bat eta bestean arteko aldea, 1.155.813,54 euroko aldea da. Gitzi gora bera, gure ejekuzioaren egoerak erakusten dauena da, aurreko urteetan, fase edo altura honetan, egoten izendan egoeraren antzekotasuna agertzen da. Kontutan hartzen badoguz, 2022an eta 2023an egon ziren ejekuzioan ganera, 2022an guztira onartu ziren eskubide gordinak 4.425.126 euro bueltan. Eta obligazioak edo bete beharrak 2.842.230 euro borobilduta. Eta 2023an onartu ziren 4.123.809 biribilduta eskubide gordinak eta bete beharrak 3.167.817. Aurtengoaren antzera. Inok honen ganera argibiderik edo behar badau, bainok argibiderik ez badau behar, barri emotea izendalez, urrengo puntura pasako gara. Laugarren puntu izango litzake bakioko argiteria publikoko instalazioa mantentzeko eta bermatzeko energia zerbitzuaren kontratuaren energia terminoa eguneratzeko formularen azalpena onartzea hala badagokio. Argitaria, bertora datorren puntu izango litzake 2015 urtean sinatu zen energia elektrikoaren hornidurarako zerbitzu edo hornidura kontratu mixto bat. Orduen, bertan planteaten dana da, kontratu hori legezarraren arabera betetu zala, konkretuen Real Decreto Legislatibo 3/2011koa eta kontratua onartu ostean desindexazio legea onartu zen 2015ean. Orduen, kontratu honek 15 urteko iraupena deko eta guk onartu gendun edo onartu zen plegu aretan aurrikusten zen errebizio edo berrikuspen formula bat. Tekuni enpresak planteatu eutzon udalari orain denpora bat berrikustea kontratu hau kontutan izan da gure pleguetan, onartuta egozan pleguetan berrikuspena aurrikusten zala. Gaur egun indarrean dagoen kontratu legeak, konkretuen 103. artikuluan arautzen dau, kasu berezi batzuetan energia hornidura kasu horren barruen dauela, berrikuspen hori emon aldala. Tekunik egiten dauen eskarian, planteaten dauena da, gure kontratuan aurrikusten zirela 3 termino, P bata, P2 eta P3. P bata zan energiaren gestioa, P2 zan mantenimendua eta P3 zan bermea edo garantia dalakoa. Eta planteaten zeurien eskaintza bat. P baten barruan, 87.768,49 eurotan. Orduen, tekunik planteaten dauena da, kontutan izan da, egin zanien eskaintza plantea zala, egindako auditoria baten arabera, kontsumoen arabera, 180.569
569 kilobatio aurrikusten zirela konsumoak eta kalkulaten zan prezio baten arabera. Prezio hori zan 0,13 eta 22. Tekunik zer plantea dozkuna akabuko momentu, maizen da, bereiztea P bat horretan agertzen ziren kopuruak eta beste arlo batzuri toketan jakosena. Horretatik, 87.000 eurotatik planteaten dauena, 24.664,52 euro berrikustea. Berrikuspen honen ondorioz, lehen guztire hileko 11.491,47 euro sana, gaur egun bihurtuko litzake 12.395,75. Kontsulta ezberdinek egin dira, erakunde ezberdinetara, eta ez da erantzun zuzenik jaso horren ganera, baina argitaratuta dauzan Ogasun Ministerioan antzeko kasuetan planteaten dana da, honako kontratu luzeetan eta errebizio formula planteaten danean, errebizio eskubidea dekiela parteek, gehien bat, desoreka sortzen dakon parteari, hau da kontratistari, eta, egokize izen aldala, planteaten dauen terminoatan errebizatea. Honen ganara patamateke argibiderik edo behar dau? Ados basauzie, boskatuko dugu onartze aldera argibide hau revizio formula aplikateko. Botoak alde, hau batez. Bosgarren puntu izango litzake, bakioko udalean euskeraren erabilera normalizatzeko plana honestea ala behar balitz. Dakarguna da, bakizoko udalien barruen euskararen erabilera normalizatzeko plana, plan estrategikoa, bere epen muga izango da 2027 arte, eta orden plan honen helburue da, udalean euskeriaren erabilera indartu eta areagotzea. Orden, bi esparrutan planteatzen deu lanketa egitea, alde batetik lan hizkuntza modura erabilera bermatzea, langileen artean, politikoen artean, apurbet, udalaren barruen lan hizkuntza modura bermatzea, eta beste alde batetik, barrutik eta kanpora, herritarren hizkuntza eskubideak bebai bermatzeko planteamentua egitea, ezta? Hori izango zen, helburu alde batetik barruen, eta bestetik barrutik kanporako lan hori bere, euskeraz egitea eta euskera indartzea. Orduan, horretarako lehenengo eginda naizen da diagnostiko bat, diagnostiko horrek gaur egunien udalean dauen realitatea marraztu egin deu, eta errealitate horretatik planteatzen da non egin beharko ziren hobekuntzak, adierazle batzuk planteatzen dire, eta adierazle horretan zelan bermatu obera egitea. Orden, plan hau egiten da, diagnostikoa langileen UEMagaz batera egiten da, langileek egiten deure, plana UEMak eta euskera teknikariaren laguntzagaz gauzatzen da, eta hau hizkuntza politikarako sailburu ordetzara bidaltzen da. Eurek baloratzeko planteatzen dana egokia dan edo ez. Jaso da erantzuna, egoki ikusten deure, orduen, plan hau langilei bere aurkeztu dakie, eta orain, urrengo pausa izango zen, osoko bilkuran onartutie gauzatu ahal izateko. Honen ganera, inok argibiderik edo behar dau, edo adierazi zeu zer. Besterik ez badau, oskatuko dugu, botoak alde. Orduen, hau batez onartzen da euskera plana. Seigarren puntu izango litzake, 2.1301 errepidean Gibilorratzagako Sanpelaio auzotik igarotzean egingo den bide segurtasuneko jarduketa onartzea hala badagokio. Hemen hori dakargune da, aurrekontu parte hartzaileetan, hainbat bilera presentzial egin genduzan,
eta euren artean San Pelaio auzora joan ginen, bai, aurrekontu parte hartzaileen prozesua azaltzera, eta bai, proposamenak jasotzera. Orduen, hor, planteatu zen, lehentasunezko proposamen bat, izan zen, San Pelaio auzoan, bide segurtasunean planteatu ziren, bai, ezin egonak, kexak eta baita proposamenak bai. Hori izan zen azaroan. Urtarrien Foru Aldundira joan ginen, eta berrikuntzarako eta bideen kudeaketarako zuzendaritzagaz batzartu ginen, eta apurbet planteatu gendun, San Pelaio auzoko proposamen hori aurrera eroatea, beste gai batzuekaz batera. Orain, azaroaren 7an jaso dugu euren erantzuna, proiektu bat bideratu dozkue, eta proiektu horretan planteatzen da batez be, seinalitika bitartez, bai zorukoa eta bai vertikalaren bitartez, bide segurtasuna hobetzea, eta ganera, batez be, aparkaleku publikotik eta Elizara dauen bidien oinezkoen segurtasuna bermatzeko planteatzen deure zebrabide bat ipintea eta semaforo batzuk instalatzea. Orduan, lan hau edo proiektu hau gauzatzeko planteatzen deure finantziazioa biren artean egingo dela. Eurek jarriko deurela zati bat, Foru Aldundizek, eta udalak beste zati bat. Foru Aldundizek 65.000 euro inguru, eta udalak 24.000 inguru. Eta ganera hor planteatzen deure bere bidean beste erakunde batzuei autorizazioak eskatzeko, konpromisoa udalek hartuko lekela. Eurek esaten dozkuena da, euren proposamen hori udalak onartu egin berdeuela aurrera egiten hasteko. Orduan guk dakarguna da, proposamena plenora pentsetan duguleko, aurrekontu parte hartzailean prozesua konpromiso politiko bategaz abiatu zala, danon aldeko oniritzi zagaz, orduan uste dugu, hau bere, danon artean onartu beharreko zeo zer dala. Orduan, proposatzen duguna da, proiektu hau onartzeko lehenengo pausua edo lehenengo urratsa plenoan emotea, orduan, baiezkoa emotea proiektuari, eta orain ja, guk bilera bat eskatzea departamentu honegaz, zelan gauzatzen dan, edo hurrengo pausuak zehazte aldera. Orduan, hau bakarri da, dakarguna da, hemendik abiatu zen prozesu horreri erantzun bat, danon artean proiektua ondo ikusten dugula adierazi, eta ja, gauzatzeko pausu desberdinak emotea. Ikusten duguna da, bebai dala importantea, auzoa informatzea, orduan pentsa dugu, hemen proiektua onartzen bada, auzoari informatzea proiektua onartu egin dela osoko bilkuran, eta hurrengo urratzen informazioa, barriro bere, auzo bileren bitartez bideratuko dela. Orduan, plantamentua hori da. Argibideren bat. Besterik ezean onartuko dugu orduen segurtasun proiektuare jarduera onartzea, botoak alde? Hau batez. Zazpigarren puntue, Euskararen nazioarteko egunaren adierazpena onartzea ala badagokio. Irateik lehiuko deuz ez dulek emogu. Bat bi egun Euskararen geroa egin duz. Bat eta bat eta bat, eta beste bat, bi gehi beste bat, gehiketa da gaigintza. Txirikordan dabiltzan arien euna sortzen dugun bat eta bakar kolektiboak. Gaigintza da gehiketa kolektibo txirikordatua, eungintzaren artea, eundarron mugimendua. Ari eta aria gurutzatuz bide gurutzetan. Ebakidura eta loturak ari fin edo lodien artean, gorri, urdin edo zuriak, bat eta bakoitza bere-berea elkarri begira. Korapilloak elkargune. Bakoitza norberea, nortasun bat eta bakar. Ari sendo eta ahul, ari zahar edo berri, ez deusa bakarrik eta osoa batera. Eun guztion artean euna.
Eundegi bat gara, bakartasunak batuz, gurutzatu eta korapilatuz, gabiltzan ari luze laburren eungile artisauak. Izte zein irekitze, korapilo, lotura eta askatzeak. Eskuaren tenkatze eta lasaialdiaren mugimendua gara. Euskararen eundegia, garen geroaren eundegia. Zaharra da Euskararen eundegia. Ari-sari, ariak eta ariak batuz ekinean aritu izan garen herritar eta euskaltzaleak iragana bezain bat gara oraina. Euskara dugunak bezain bat oraindik ez dutenak. Euskararen aldekotasunak hizkuntza ezberdinak ditu. Hiztun mota ezberdinak gara eta guztiok osatzen dugu Euskararen euna. Mugimenduan gabiltzano neuna. Euskararen aldeko ekinek ehunka egun eta urtetan iraun dute geldialdirik gabe bidegile eta bidelagun ekintzaileei esker. Euskararen hurrengotaratzearen kate begigileak izan dira. Ezinbestean, Euskarak bidegileak behar izan dituelako. Bidelagun nekaezinak kolektiboa. Ekintza eta taldetasuna osatu duten euskaltzaleak. Ametsa, lot, jolasa eta saretzea egia bihurtu duten talde zein mugimendu eragileak gara eundegi honetako protagonista nagusiak. Bat eta beste bat, bi eta beste bat. Baina bi edo bat eta bat. Agian beste bat. Edo agian bat eta erdi. Halere, Euskarari emanak garen kolektiboaren marrazkia irteten den unean, ekina ahultzen ari da. Arien tenkatze eta lasatzea mugimendua bakantzen sumatzen dugu mundu globalaren erritmoetan. Ezina, ekinari eutxi eta eman ezina. Korapilo handi samar bat eunean kateatuta. Tenkatze lan minbera sortzen duena eskuetan. Multzoaren ustearen ondoriozko ustea. Utxunea ageri da eunean, marrazkiaren zulo txikia. Gizartaren ardura kolektiboa besterentzen ari den unean, taldetasuna eta ekintzailetza gero eta urrunago suertatzen ari zaizkigu. Eta unean bada zulo bat beti izen duguna. Eskua ekinera iristen ez den esleku hori agertzen da gure begietan. Bai, agertzen da utxartea Euskararen eunean. Eta gabiltza ekinean ari gurutzeak osatuz, korapilloak handitu eta lasaituz. Kolorez kolore, ehundura osatuz, hilaraz hilara, elkar gurutzatuz, elkar sendotuz. Euskararen ehun zulatua eder bilakatuz, gertu zein urrutiko begiratuan. Zuloa, arietena eta nahastura ere bagarelako. Euskararen eundegian baina, ekina da jarraipena. Ekina da artez bizirautea. Mugimendu soziala. Erakunde publiko, elkarte, langile eta etxekoak. Euskararen aldeko mugimendua gara. Euskarari emanak eta Euskarari esker ekinean norri izan nahi dugunak. Euskararen eundegia gara. Garen geroaren eungailu etengabea. Euskararen egunean, eungile garen erakunde publikoei eta gizarte eragileei eupada handi bat zor diegu. Geldialdirik gabeko bidea eta Euskararen indarberritzearen bizitza eta ekinean gabiltzanon ardura elkarren aitortza eginez. Gure erronka berriei erantzuteko baldintza berriak sortzea. Euskararen euntze ariketa guztion ardura da. Erakunde publiko ona eta gizarte eragile ona. Ekina ezinbestekoa da. Euskarak mugimendua behar du, bere-berea duen bizia mantendu eta geroz eta biziagoa izateko. Euskararen diztirak aniztasunetik guztiok zipristindu gaitzan. Euskara guztiona da, hemen gauden eta etorriko diren guztiona. Irabaz dezagun elkarrekin Euskararen bidea. Esateko edo, orduan buskatuko dugu onartze aldera, botoak alde, hau batez, eta 8. eta kaurengo puntue eskaerak eta galderak. Nik hori informazio bat emon gure dut, aurrekoan eskendu komente, baina umen iria sarean hautagai onartu dozkue, UNICEFek, osea, hautagaiak gara, orden orain ja, jarri behar gara lantzen, ja, urrengo pausua izango zen, umen iria sarean ja sartuta egotea. Ordan lehenengo botea onartu dozkue, pues on ja aurrera begira pare behar gara. Begori komenten otxon, baina, bueno, aurrekoan naztuen zazten komentetik. Baina, bueno, pues notizion moduan, pues, ja, urrengo fasera pastan gara. Bueno, besterik ezean, 8:25 aldera direnean, amaitu txatartu aldagurko plenoa.